Kaixo, ongi etorri eskolako podcastera. Hau txiki, kueto prez. Gaur, gauza divertigarri asko entzungo ditu. Ez zaudete. Lehenik eta behin hauek dira asteko urtebetetzea. Jamael Eta Elisabeta. astea doaz. Jarri musika ekipo. Begi bilore, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. Begi bilore, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. Goizako eguzki izpiberotan, besarka nazazu. Bidearekin amestu duzula, berriz esaidazu. Biharrak zer dakar, iragarpenek asmatzen ez badute nola jakingo du. Kaixo denoi, gu bigarren mailako ikasleak gara. Astero bezala podcastera ekarri ditugu. Aste honetako egun esan guratsuenak. Lehen egun esanguratsua, maiatzaren 11 bidezko merkataritzaren eguna da, eta zuek erosten duzue zuen herriko denda txikietan? Bigarren egun esanguratsua, maiatzaren 12 erizainaren eguna da. Ezagutzen duzu erizainaren bat? Bigarren egun esanguratsua, maiatzaren 15 familiaren eguna da. Zer da familia maite gaituzten, zaintzen, gaituzten, babesten, gaituzten, eta balioak irakasten bituzten pertsonen taldea da. Hirugarren mailako ikasle mikroan labeti atera berri dugun asmakizun bat ekartzen dizuegu. Ean asten honetan gai zereten asmatzeko zerin buruz hitz egiten dugun. Ikusten nauzu dantza, baina ez nahi bizirik, haizeak eramaten nau gora eta behera poliki. Eskutik ihes eginda zerura joan naiteke, baina ari bati lotuta zurekin geratu naiteke. Ez dut ahorik hitz egiteko, ez da berririk ikusteko, baina umeen irribarrea sortzen dut agertzean. Airez betetzen nautenean bihurtzen naiz magikoa. Kolorez jantzten naiz. Jaietan lagun leiala, bururik ez, hankarik ez, betaurrik nago aizez, zulatzen netenean lehetzen naiz. Pun eginez. Nor ote naiz? Kuku laugarren mailaren txanda orain. Guk pinpon saiora burutuko dugu. Podcasten zati honetan eskolako pertsonekin hitz egingo dugu. Prest irakasle eta langileen txismeak jakiteko? Gaur gureke pinpon saiora han ekarri dugu. Galdera zaparrada, badoa! Pin-pon. Ore. Eskola. Ezen osoa. Ane Arce Suarez. Zenta zure lana eskolan. Hirueko tutorea naiz.
Eskolako lekurik gustokoena. Nire gela eta liburutegia. Gehien gustatzen zaizun irakasgaia. Plastika. Gutxien gustatzen zaizuna. Gorputz hezkuntza. Zenbat urte daramazu eskolan? Hau nire lehenengo urtea da, baina hurrengo urtean hemen egotea espero dut. Asteko egunik gustukoena? Larun bata. Liburu edo pelikuala? Biak gustatzen zaizkit, baina agian liburuak. Hondartza edo mendia? Hondartza dudarik gabe. Txakurra edo katua? Txakurtxo bat daukat eta koko deitzen da. Abesti gustokoena? Zurekin batera. Ametxeko bidaia? Japoniara joatea gustatuko litzaidake. Superpotere bat izango lazenu? Begiak iztea eta nire buruan imaginatzen dudan lekura joatea. Pilota pasa beste pertsona bati? Joseri. Eskerrik asko, hurrengo podcastean erantzu gehiago izango dituzue. Bosgarren mailatik, astero bezala galderak zoroarekin gatoz. Gogoratu zuen erantzunak nahi ditugula. Aurreko asteko galdera, tren elektriko bat iparraldetik hegoaldera bideatzen badu, nora doakea? Elektrizitatez dabilenez ez du errekuntzarik egiten, beraz ez dukea botatzen. Eta aste honetako irabazlea 4. mailako Samira da, zorionak. Gaurko galdera hau da. Zergatik esnebidean eguzkia badago? Lurrean argia dugu baina esnebidean ez? Ongi etorri kueto zera 6. mailako aurreko asteko albiste esanguratsuenak ekartzen dizuegu. Ondo informatuta egon nahi baduzue, ez ahaztu gure albistegiaren jarraipena ezinbestekoa dela. Ara, zertan dabil mundua? Zer kontatu ahal diguzu? Gaur Europar Batasun sortutako aplikazioak bati hitz egingo dugu. Plataforma batzuk zure adina berifikatzeko nan zenbaki jartzea derrigorrezkoa izango delaren inguruko susmoak daude. Plataforma nagusiek ziurtatu nahi dute haien plataforman erabiltzen dituzten pertsonak adin betetza dutela. Hori esantzearen arrazoi nagusia. Adingabekoek eta ume txikiak eduki ez egokiak eta ilegalak ez kontsumetzea da. Podcastarekin amaitzeko top 10 atalera pasatuko gara. Gaurko top 10 futbol selekzioei buruz doa. Ona hemen gure gustokoenak. 10. postua Senegal. Pasaren urtean Afrikako kopa irabazi zuen, baina orain ez dago bere momenturik hoberenean. 9. postua Nigeria. Defensa ona daukate, baina atakean ez dira oso onak. 8. postua Marruekos. Pizka bat tonpatiak dira. 7. postua Noruega. Jalan daukate eta defensa oso ona daukate. 6. postua Portugal. Ronaldo gabe ez dira ezer. 5. postua Alemania. Duela urte batzuk cross galdu zuten eta orain ez dira oso onak. 4. postua Brasil. Jokalari onak dituzte, baina bere momentuan onena galdu dute. 3. postua Inglaterra. Oso onak dira, baina gure ustez ez du merezi lehenengo postuan. 2. postua Argentina. Oso onak dira eta 2022ko mundiala irabazi zuten. Eta lehenengo postuan Espainia. Daude bere honen momentuan, Nico Williamsekin, Lamine Yamalekin eta bar. Ekerikako guztioi gurekin egotea gatit. Espero dugu saio hau zuen gustokoa izana. Hau izan da guztia autoz.
Urrengoan, gehiago eta hobeto. Tiritara, tiritun, urrengoan, gero entzun. Agur! Bi begi bilora